Eta gogoratu nahi dizut hori lortzeko behar direla gauza batzuk aldez aurretik egin. Lehenbizi hor aipatzen da plan hori sailen arteko gazteri batzordearekin elkarlanean prestatu behar dela. Eta dakigunez oso gutxi biltzen da batzorde hori, martxan paratu beharko duzu. Baina eske badire beste batzorde batzuk legeak dioena. Ja, martxan egon beharko liratekela, pasadira 2 urte eta oraindik ez da osatu ere ez dira egin. Instituzioen arteko gazteri kontseilua, tokiko gazteri politika koordinatzeko batzordea, eta bar. Hala ere hori ez da gure taldeari gehien importatzen zaiona. Guri importatzen zaiguna da, legealdi honetan zehar oraindik ez dela ezer egin seriotasunez gazteri kontuetan. Eta ikusten dugula, gazteri politika erabat geldirik dagoela Nafarroako gobernuaren aldetik. Horregatik, nik uste dut lanean hasi behar zareteleia eta hor badaude gauza batzuk egin beharra, gazterien enplegu politikak bultzatu behar dituzue, bikote gazteak babesteko neurriak, gaztei etxe bizitza alokatu edo erosteko alizateko neurriak, gazten bazterketa egorak saiestekoak, artista gazteak babestekoak, ikerketa gazten arteko bultzatzekoak, hori guztia lege horretan agertzen da, eta garatu gabe dago. Eta guk ganbara honetan oraindik ez dugu entzun zer eginen duzuen, ze bitartekoak paratuko dituzuen, hori horrela gerta dadila eta egin dadila. Itxoiten ari gara. Oroitzen naiz, zure azkeneko agerraldian, gazteri buruz hitz egiteko, izan zen uste dut interpelazio bat, izquierdak edo ez dakin norke aurkeztuta, eta gaztei buruz hitz egitean, aipatu zenuen, zure sailaren lorpen handi bezala, networking bultzatuko duzuela eta Twitter kontu bat irekiko duzuela gaztei informatzeko. Zorionak gauza horiek egiteagatik, baina eskasak dira. Denbora da, zezenari adarretatik heltzeko eta gauzak egiten hasteko. Eta ez ahantzi, legean bertan aipatzen dela estrategi plan bat egin behar dela, gero helburuak estrategi plan horren arabera zehazteko. Orduan, guk kontuak eskatuko dizkizugu eta espero dezagun, erranduzun bezala, beteko duzula plan hori eta Nafarroako gazteriek ikusiko dutela gobernuaren aldetik badagoela politika serio bat egin alde. Mil esker. Muchas gracias a usted, señor Lasa. Señor Allí. No sé, cuando se refiere, señor Lasa, gracias, señor presidente, a que hay que ponerse por a trabajar, si se refiere usted, o a quién se refiere, porque aquí la verdad que es que no paramos y además las ganas que tenemos por seguir trabajando, en este caso por la juventud. Mire, en relación efectivamente a la Comisión